zerrendi azken batien da norberak pentsamentuen bukaile, ezta? Zerrenda baten bukatzea zua, beso baten sinisten duzulako eta zura apoia ematen duzulako horri zerrendiri. Bilduko esan beti, sozialisti eta euskaldune, eta bideo horrek eroan dago, momentu horretan aukera bat eukitera, hemen puntatan parte hartzeko, eta, bueno, aldan neurrizen, bia daitek, ezta? Bueno, lehenko impresioa kaleko politike eta hau politike era baten bardinek direla, baina, bueno, gauz asko ikesi behar direla, ez? Gauzek zehazten ikesi behar dela eta esponente edo ponente moduen gauz asko dut ikesti. Politika guzti dut aprobet desbirtu eta bela, ez da? Gaztiri bai interesek politiki kalien dago eta kaliera politiki, ez da? Bai interesek euren edukazioa, euren bizitzeko erak eta bai eurrera eroteko, kulturi eurrera eroteko bidiek eta erak, ez da? Horren nik esango gaztiritzak interesetan, esango nire gehiago aprotxo bete gaztietatik politika baztertu jogula, ez? Bueno, momentuz euskara eta kulturan egomonaz, bildutik, ez? Partidutik, eta, bueno, hor izango dire kontuek, ez? Hor izango da lan eitie, eta hor izango da eurrera gauzek atatie, aldan neurriz, ez da?